Agur bero bat berriz ere Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Euskolabele Liga martxan orantxe bertan hasiko da 22. edizioa, lehen jardunaldia Koruñako 8. banderarekin. Emakumeen lehia ikusi dugu, emakumeen lehia horretan Arraun Lagunak izan da bizkorrena, ea orain ze gertatzen den. Batetik esan dezagun sosketak ekarritakoaren arabera, txandak benetan bereziak geratu direla. Lehenengo txandan, Kaiku lehen kaletik, bigarrenetik Lekitxarra, hirugarrenetik San Pedro eta laugarrenetik Hondarribia izango ditugu lanean. Gero bigarren txandan lehen kaletik Kabo, bigarrenetik Donostiarra, hirugarrenetik Orio eta laugarrenetik Zierbena. Eta azkenik hirugarren txandan lehen kaletik Getaria, bigarrenetik Urdaibai egungo txapelduna, hirugarren kaletik Ondarroa, laugarrenetik Bueu Igoberria. Eta txandak ikusgarriak izango dira, eta lehia pentsatzen dugu, benetan mamitsua izango dela. Txapelketa jokatu dira, Gaztañazpi jauna, txapelketetan ikusi dugu, zein izan den gizonezkoetan nagusi errege. Zalantza gutxi geratu da hor. Bizkaia, Bermeo, Urdaibai. Gertatuko da berriz ere liga hau, edota ustekabekoren bat izan daiteke, batipat, bihar baino gehiago, gaur estropa eremu honen nortasunagatik? Beno, ez gaur berezik itxarra dagolako estropa eremua, baizik eta kirolean gauzak gertatu egiten direlako, eta batetik favorito izatea da, eta bestetik hori izaera hori uretan gauzatzea. Urdaibaik zer erakutsi du? Orain artean, koska bat gainetik dagoela, ea gaur, liga ziran, hori berrezten duen niri iruditzen zait, esate baterako Oilarrei begira, Zierbenak, baina batez ere, Hondarribiak eta Donostiarrak txapelketetan erakutsi duten, baina maila bat goraxeago erakutsiko dutela, edo erakutsi beharko luketela Oilarren arteko lehia horretan. Eta datu gehiagi emateara ez da ona izate, baina bat emango dizuet, sosketa oso kapritxosoa izan delako alde horretatik, ez? Hor dituzue txandak, eta datua zera da. Joan zen urtean podiunean izan genituenak, Bermeo Urdaibai txapelduna, Zierbena, Zilarrezko koskan nolabait esateko, eta brontzeskoan Hondarribia, hirurak txanda ezberdinean joango direla hasierako honetan. Hori ez da izaten entrenatzaileen gustoko kontua? Ez. Nahiago izaten dute aurkari zuzena hurbil ibiltzea. Horregatik hartu zuten aurtengo neguan hartu duten erabakia. Alegia hurren urtean sailkapenaren arabera antolatzeko txandak. Bestetik, ematen dio grazia, ematen dio ikusgarritasuna behar bada, ez? Eta nolabait naturaren eragina ere handiagoa da, lehen txandatik hirugarren gora aldaketa izan daiteke. Mikel, eta ohar bat edo advertentzia bat, txapelketetan jokatu diren araudiak eta aintzat hartuta, gaur kupoen mugak direla eta Urdaibaik, Zierbenak ezingo dute atera txapelketan atera duten eskifaia. Hori da. Hauxe da, gainera, kupoak direla eta etxeko hiru arraunlari titularren tostetan sartzeko azken demoraldia. Eta gogoratu hori ere erabaki baitzuten, datorren demoraldian lauko multzoa beharko dela, etxeko lau, eta 2 urte barru bost. Eta horrek ere ekarriko du poliki-poliki aldaketa nabarmen bat, Arraun elkarte guztietan. Epaileen agindutara kokatuta daude iadanik lanean arituko diren kuadrilak, lehen kaletik Kaiku, bigarrenetik Lekitxarra, hirugarrenetik San Pedro eta laugarrenetik Hondarribia, eta estropada eremua garbi ikusten dugu, han kanpokaldean eta 0 kaletik edo, eta esango nuke aparte garbi, badirela batzuk hor berotze lanak egiten eta, baina estropada eremua nahiko garbi dago, eta haizeak gora egin du, Eusko Ligako txanda batetik bestera. Laugarren kale aldean ere, han ikusten ditugu, 3-4 traineru, ez? 3 bintzat bai. Gainerako anontzi gutxi. Beste batzuk orain abiatu direnak. Motorrolaturik ez. Bai, estropada eremuak ez du aitzakierik gaurko honetan. Eta epaileek dirudienez deitu dituzte kirolariak, eta badatoz hauek poliki-poliki. Ea ba. Bueno, badut gogoa, Mikel, usteko. Bai. 9 hilabete luze, entrenatzen. Euskotrenik gogoa ikusi ditugu. Ea orain. Nik batetik txanda honetan
ikusi nahi dut San Pedro ze maila ematen duen, igo berria da, baina San Pedro Arraun elkarte historiko bada. Bai. Eta, bueno, zalantza bintzat arrauntzale batek baino gehiago badu, ni Neronek ere zalantza puntu bat badut. Bai, maila oso apala erakutsi duelako azkeneko estropadetan, eta baita Kaikuk ere, Kaiko ohituta gaude, beste aurreko belaunaldiekin eta hobeto ibiltzen, aurten ikusi egin beharko da, Jon Elortegiren agindutara, Jon Elortegi lehen urtean arraunlari zen, eta nolabait transiziorako prestatzen ibili zen aurten erreleboa hartzeko Jose Luis Kortari, baina ikusi egin beharko da nola moldatzen diren. Izan ere, gauza txukun egitea hasieratik eta emaitza ona lortzea funtseskoa baita Ibon, naiz eta liga luzea izan. Hala, komeni, eta Lekitarraren inguruan, Mikel, uste dut Lekitarrak erakutsi duen errendimendua azkeneko estropaetan ateratzen badu, bigarren txandan goikaldean ibiltzeko moduko taldea izan daitekela. Dudarik gabe. Erne! Estropada zoragarriak egin dituzte. Hasi da ba! Irtera ere bai gau. Irtera oso ona Lekitarra. Bai. Bere kolore laranjarekin. Laugarren kaletik Hondarribia. Esango dugu Garbi, txanda honetarako favoritoa. Favorito nagusia, zalantzari gabe. Hondarribiaren inguruan, uste dut Espainiako txapelketan sorterik etzule izan, kalearekin lehenbiziko kaleura benetan zen, txarra, egun hartan, Gipuzkokoa Ondroso, ondo irabazi zuen, eta Batxipat Popari arasmatu zulako, azken luzean. Eta gero giroa ere alako xebaitzen Euskadiko txapelketan, Donostian. Hala ere, nik pentsatzen duana esango dut, uste dut segundu gehiegi galdu zituela. Naiz eta kale txarra izan, eta urrutiegi eskifaia horrek maila du eta urrutiegi. Eta gero ez dakigun beste kontua da, Mikel. Txapelketak aurreratuta, ekainean dagoenako txapelketak jokatzen eta lehiatzen. Horrek, prestaketa aldetik eta prestataleia aldakuta handiak ekarri dizkie. Ez dakigu bakoitzak hilabete honetan zer lan egin duen. Hori da. Eta lehentasunak non markatu dituen, erabaki hori entrenatzailearena da. Baina segurazko lau talde hauen lehentasuna ligan, Hondarribian ez dakit, beste iruna ligan gaur hemen onen ematea. Bueno, minutu terdiko lan eginda, hemen Osertzaldairen kuadrilla. Aipatzekoa Amor Hortu, Portugaletetik etorritakoa, Menitxeti ere bai biak, eta, bueno, gero beste klasiko batzuk, Erlantzegiaren, meritua du. Nolabait kuadrilla asko gaztetu du azken bi hiru denboraldi hauetan Osertzaldaik, eta lehiakortasunik galdu gabe. Eta mailari eutsi egiten du. Are eta gehiago, uste baino sufrimentu gutxiagorekin lortu ditu bere helburuak. Eta tarteka, itsasoan, goi mailako estropadak egin ditu. Nik berriro esango dut txundituta utzen ditu. Euskadiko eta Espainiako txapelketan. Hondarribiak hanka oso referentzia ona Hondarribiaren. Bai, hanka bigarren minutu pasatxoan launa segundo. Bai. Eta San Pedro hortzak estutu eta hortxe, Lekitxarrarekin da Kaikurekin. Irtera ona San Pedro ere. Igo berri batentzat, datu ona. Bai. Zaitzakia du horrek. Amaborren, arraunean Karbaile da. Eta beste gizon garrantzitsu batzuk ere joan dira San Pedrotik, gero emanaldian zehar komentatuko dugu, Ibaikatik egin ditu fitxaketa batzuk, eta nolabait etxeko jendearekin lana, eta hori Karbailedaren motxilan jarri behar da. Bai, igoera lorpen bat izan zelako, eta orain dagoenarekin, eta etxeko hoiekin, eta bilatuko dutelako jarraitzeko eskubide hori, eta hori oso zaila da, maila honetan, oso zaila da. Hemen Hondarribia. Hondarribiako 14koan, Mikel, niri bintzat arreta edo, pasaden urteko eskifaiekin alderatuta, horrankean, Xabier Olaskoaga, Arrobiko beste mutil bat, urtsa ikusten dugu. Julen Castrillon falta, hori da. Eta harrek bere zikloa amaitutzat eman eta gero, gero berritasunak estriborrean, Jon Etxaniz, pasaden urtean Bermeon aritua, Joseba Azurmendi, hori da. Eta gero klasikoa, Zagartzazu Bikendi Altza, Adrianek eutxe egiten dio, horrean kamarero aldai egia zu etxe beste ezponda. 6 segundo, 6 segundo. San Pedro eraman egin aldu, edo nora joan da San Pedro? Bai.
San Pedro, Argi, hirugarren kaletik Bai, laugarren bai. gora, hortxe ertzean da, baina eta lekitxarra orain, 6 segunduko atzerapenarekin. Hondarribia ondo, 6 segundu oso ederra dira. Bai. Honek ikiragarrizko konfiantza emango dio. Psikologikoki asko lagunduko du luze honetan Asentatzeko. egindakoak. Eta poparean pitin bat etortzen baldin badira gero, are eta gehiago. Atzematzaio Josebari, Bai. hau tonuan, eta txatxari gabe diot, Bai. Patroiak gustura eta doazenean, tatagoneko ezagutzen ditugu, antzeman egiten zaio. Orkluetako horrezkariak ikusi dituzue, hemen Amunarriz. Ira, San Pedro orain galtzen. Otro gehiago egin behar orain Libiak. Bueno, orain ziaboga egin behar da ondo. Ez dadila joan hor maniobra kaskar batean, luze oso batean egindako lanaren zati eder bat. Hanbaliza, 35 palada. Estira txarrak. Hemen da Hondarribia. Ondiko laurrekalari, aurten ere. Zast. Bai. Ongi oso ziri, sartu du. Bai. Lekitio. Lekitiarrak, Gi. San Pedro eta Kaiko. Nahiko parean lekitxarra. Irteran, Abiadura orain, San Pedro, abiadura. Bai, lekitiarra bera. Bai. 8 segundu maniobra ostean, Hondarribiaren alde Ibon. Estira txarrak. Ea orain, atzeko porroka horretan, nor jotzen duen lehenbizikotan batekoa, Eta irudipena, horko plan horretan, hor ura pixka bat, petraldu eta trapailu egin dira da. Hemen maniobra berriro, koikaldetik laugarren kaletik Hondarribia. Eta horreka handia besteen artean. Erne Kaiku orain, 2 segunduko tartean ziren, San Pedro, Lekitxarra eta Kaiku. Orain Kaiku da azkena. Hondarribiak 11 igo du errenta. Poparean ere bai, segundua pilatzen ari da. Orain, nolabait ere, erlojupeko lana osatu beharko du. Sakua betetzen, hori da. Hemendik aurrerakoa, erlojuz kontrako lehia izan behar. Erreferentzia modu. TKE Ligan, Eskola B Ligan. Lehenbizikoak, 12-garrenari, 45-50 segundo. Hortxe. Eta estropada ere honetan, minutu ere bai. Sagartzazu. Bikendi bili du. 5garren bigarrenera ekarri du. Ekarri du bigarren gora. Eta Azurmendi eraman du espaldara. Begira San Pedro batzetik. San Pedro ematen du orain moldatzen ari dela, Hau ez da ekaineko San Pedro Mikel ekaina. Ez. Asko faltado oraindik baina. Bueno, San Pedro, igoera lortu eta gero, Arraun elkarte batean... Argi, barka begira. Asko urbilduta daude. San Pedro eta Lekeitio horre palea, tartean sartu behar du. Bai, San Pedro bidaliko du. Hirugarren kalera. Bandera atera dio, kolorea ez dut bere izten hemendik. Ez du antzematen, bai. Bai, lehenengo txuria. Oso gertu daude paloiek. Aber, hemen ikusten dugun, tartea badago, Bai, zuzendu du. Bai, tartea badago. Baina uste dut enbarazu egin badio horretik egin diola, Olatuak horixe eskatzen du, Gorka Toledori eskatzen diona. Alegia estriborrera etortzea. Sartu da bere kalean. Bai. Palen artean 5 metro, hemen ordezkariak. San Pedrori buruz esaten lehengo urteko kuadrilatik Istriborren, Azurmendi eta Olasagasti. Azurmendi Hondarribira, Gorka Olasagasti, Getariara. Eta bestetik, Fidalgo eta Olasagasti biltzen ziren, Aritz patroilanetan, Aritz Olasagasti, Anaia presidentearekin atera, hori ora. Eta beste bandan, Peru Alkorta, Mikel Imaz, Bajak, eta orotara 8 arraulari. Eta ekarritakoak 7, eta 7 hoietatik, Merkader, Zumaian, Donostiak utzitakoa zuena hori orain hor da San Pedron, Unai Martin, etxeko arraulari garrantzitsu bat, atxeden urtea bete eta gero, Ibaikatik, Badiola, Morillo eta Bergara, esperientziko mutilak, 26 gaztenak Morillo, 51 Badiola, 53 Bergarak, Gorka Toledo, patroi bezala, hori da, Tolosaldeko arrobikoa, eta, gero Donostiarra ben aritu zen Xabi Txintxur, eta, esan nahi dute
erotu gabe daukasuna ekarri eta sartu. Eta orain, lehen demoraldi aurrean emandako sentsazio horiek behintzat hobetu ditu. Begira izan zer ditu gertatu estropadak eskargarri batzuk eta begira. Norabide aldatu duenetik, Lekitxarra San Pedro hori errekuperatzen ari zaio. Eta hor kontua da. Une batean, Gorka Toledok ikusi du, bestearen kalera zijoala, baina trenerua eskartzi joan. Eta joko horretan, bueno, bakaikuri sartu dizkio, 3-4 segundo. Segi. Eta patroiek askotan hori nahi izaten dute. Ezer esaten ez du bitartean, segi. Zeinen garbi ikusi dugu. Maniobra egin ezkeroztik, Lekitxarraren alde, ari dira segundoak erortzen. Brankaz, Hondarribiak aurkariei 8 segundo. Eta orain, gehiago. Lekitxarrari 16, San Pedrori 19, Kaikuri 20. Referentzia oso onak dira, Hondarribiarentzat. Ama Guadalupekoa. Ondikolak sartu. Lan erditan 10 minututik bera. 9 eta 57 berdentzat. Aizea kontra, horregatik osasaie, hainbeste arrankatzea, ateratzea. Lekitxarrak 11 erdi bateko abantaila bai. Geixiago ere. San Pedro azkarrago sartu da, San Pedro begira azkarrago sartu da, eta norabide hobean. Eta lehen kaletik Kaiku, irteran atzetik. Ia traineru oso bat atzetik Kaiku. Lan erditako kronoak, Hondarribiak 9 eta 57, Lekitxarrak 10 eta 14, San Pedrok 10 eta 15, Kaikuk 10 eta 17. Hor, 4 segundoan, 3 segundoan Lekitxarra San Pedro eta Kaiku, Bai, baina, hor, azkena bukatzen baldin baduzu, ja badituzu 2 aurkari, kakotxartean urbil-ibili beharreko 2 aurretik. Gehi falta direna gero. Gero falta da, esango dugu, Kabo, falta da Bueu, falta da Ondarroa, adibidez, ez? Eta Galiziako buelta hau emaitza txukun batzukin, oso onak espaldira ere, txukunak beharrezkoa dira, taldea konfiantza ez galtzeko. Bai, zuluan ez erortzea behintzat. Kontrarioi begiratu eta ez guztia 5 eta 6 puntu goiti gaudela. Urruti gaude, ez. Orain dagoeneko, 11. minutuan, nekea ere pilatzen, eta hor begira, Lekitxarra San Pedro eta Kaikuren artean 4 segundo. Bloke egin eta segi. Estriogla zeinen bizi Hondarribitarrak. Momentu kritikoa iruditzen zaidela Kaikurentzat, Hala ere, Kaiku eta San Pedron artean 2 segundo. Atzerago ibili da, Bai, baina Lekitxarra ari da, Hondarribiak errenta handia hartu du. Egia da, orain momentu honetan 4 segundutan daudela, bai Lekitxarra, bai San Pedro eta bai Kaiku ere. Begira norabidea, Hondarribia zuzen bere kaletik. San Pedro eta Lekeitio, nabarmen nola joan diren, Estrigorrera kale bat. Eta Kaiku ere bai. Metrori gutxien, Ama Guadalupekoak egingo ditu. Ea ba. Eta hau, une kritikoan, Mikel, Kaiku aipatu duzu San Pedrorentzat, nire ustez. Bigarren ibili da, Kaiku atzerago izan du, oraintxe nekea, benetakoa pilatzen, eta... Hemendik aurrera, erakutsi behar da. Bai. Hori nortasuna, fisikoa ere bai, baldin badago behintzat. Erregaiaren depositoa beteta duzula, eta burua gogorra, Ibon. Bai. Eta bestea izaten da, horrelako egoeretan, ansiedadea kontrolatzea, alegitan. Joera izaten da, hortxe, nahiak arraunlaria askotan, 10 eskatu eta arraunketa moztekoa. Borondate eta intentzio horik onenarekin, kontrako erabaki hartu. Eta bloke eta bukatu izaten denean, segi bere horretan. Lekitxarari ere kostatzen ari zaio, ez? Bai. Hortik. Niretzat dagoeneko hau, bada, kakotxarteko ezusteko bat, ikusirik Lekitxarra eta San Pedro nola ibili diran, bien artean ze abantaila izan den aurreko estropadetan, bueno, 13. minutuan, 4 segundo baino ez Lekitxarra San Pedro eta Kaikuren artean. Eta batipat Lekitxarrak txapelketetan eman duen maila ikusita, ez? Baina, bueno, hau luzea da, bihar beste estropada bat ere badago. Ondo goaz, dio, Amunarrize. Ongi bukatzen,
Amarrekoa. 35 palada. Bueno, San Pedro hirugarren luzea aurrera doa, eta esan daiteke, 3 luze txukun eta lehiakor egiten ari dela Karballedaren taldea. Bide batez esan dezagun, lehen hasi naiz eta gero beste zirrikito batetik joan gara. Asier Karballedaren agurra izan zen, joan zen playoffeko egunean, gogoan duzu Ibon? Bai. Posi nago, harro nago, utzi dut, taldea goian, eta orain entenatzaile bakarrik izango naiz, hemen bukatzen da nire arraunlari ibilbidea. Horra. Eta hor, non dago? Laugarren tosta baborrean. Hori da, kluba maite duzula. Beharran ikusiko du. Beharran noski ikusi, eta azkenean bera ere, arraunea. Erraztirik gertatzen zaiona. Berdin. Inakiri, arrek agurrik ez du esan, utziko duenik, baina nahiago lehorrean geratu, baina ikusten du, barruan igota, ontzia azkarrago da bilela. Arek ere izan du, uste gabeko baja Larrañagarena, ez? Arrantzarako eskaintza on bat jaso, eta profesionala ez den mutilak zerekin behar du ba. Ogibidea lotu, baja larria. Hori aurreneko. Baja larria, ondarruko eskifaiak. Beste kontu bat, Mikel, une honetan, Hondarribia eta Lekitxarren artean, 20 segundo, iruditzen zaik, hirugarren luze honetan, aurreko proportzio hori, nolabait? Hauzi, bai, moztu egin dela. Lan erditan 16koa zen zuloa, eta orain 20. Noiz eta hirugarrenean, printzipioz eta teorikoki talderik indartsuenek edo, orduan martxa edo tarte gehiago zabaltzen dutenean. Hala da. Hor da maniobra. 15 eta 29, hirugarren ziaboako erreferentzia Orbañano zen mutilentzat. Argi hirugarren maniobra hau, Eta zen norabide hartzen duen orain, estropada eremuaren jabe da. Zartu hona du Lekitxarrak. Bai, ontzi bat, oso osoa. Balekoa, atzetik, sartzen. Argi, San Pedro! Ene, atera berri izan du, ene. Larri. Parez pare, jodu buria, Bai. Izan ziteken txampona bezala, alde batera edo bestera. Ai. Bizirik irten dira, Bai. Lekitxarraren denbora 15 eta 51, San Pedrok 15 eta 53, Kaikuk 15 eta 54. Ongi Unai Martin, iruditzen zaitarra una atera duela, egun egokian. Bai. Baina orain Kaiku hortxe da, Eta San Pedro une batez, azkena izan daiteke. Baina begira orain San Pedrok aukera bat badu, Lekitxarrak hanka egin dio, eta nahi badu, atzetik jarri, eta gurutzatzeko aukera. Lehen izan ez duena, bigarren luzea. Ea ba, nondin ora jotzen duten, begira, bigarren kalera, San Pedro, lehenbizikora, Lekitxarra, eta Kaiku, lehenbizikoa, eta 0 kalearen artean. Kaikuk orain, segundutxo bat San Pedrori, Lekitxarraren zate momentu ona, momentu ona dau. Eta Kaikurentzat ere ez da utxarrena. Ilkanpaia entzun du, bigarren luzean, eta berpiztu edo egin dela dirudi. Bueno, Kaiku aipatu duzu, eta Kaiku historikoari buruz ere, datu batzuk emango ditugu. Saiatuko gara, asteburu honetan, zuei poliki, pildora txiki batzutan, plantilla nola dauden da azaltzen, eta aipatu behar dugu alde horretatik, Kaikun entrenatzailea aldatzeaz aparte, orain Kortaren errelegoa Jon Elortegi da, lehen arraunlari, orain entrenatzaile bakarrik, eta bajak 6 gizon garrantzitsu, Jaime Lara, Donostiarrara, Sorin Silbi Urdaibeira, Beñata Praiz Ondarroara, Oskar Gomezek atxeden hartu du veteranoak, eta beste bajak, Pablo Soba, Beñat Moreno Deustura, eta Elortegi bera, esan bezala, arraunean ez, eta altak post, David Camacho, arrobiko gizon sendoa, Markel Elortza, Santurtzitik, Zierbenako arrobikoa, Santurtzin ere ibilitakoa gazte-gaztetatik, eta David Núñez, Santurtzin ere estriborreko gizona, hauekin batera, Zumaiatik Jon Jaurtieta, bere anaia Ondarroa taldean ari da, eta Kevin Vieira Galiziarra. Eta horrela dira gauzak. Estriborrera jodu, zehar, Ondarribiak. Bai, eta Lekitxarrak orain 26. 5 segundu galdu ditu azken luzea hasi denetik, Hondarribiarekin konparaketa eginda. Hor Hondarribiak olatu eder batzuk hartu ditu, lehenbiziko kalera etorri da. Hondarribiak estropada eremua zeharkatzea erabaki du. Hor bestea behira. Duen errenta guztia, uste dut garbi antzematen da, azken metrotan
azken metrotan oso nabarmena da olatuak onuntza markatzen duela. Eta Zero kalera. Orain ari da tartea zabaltzen, nabarmen. Hondarribia txandakiekin. Orain bai, Orain bai. Eskatu, Joseba Munarri. Argi, Kaiku ere ongi une honetan. Bai. Orain esan daiteke puntua Lekitxarra eta Kaikuren artean dagoela, ez? Hor jokoan. Biek dute esperientzia handiko jendea txopan. Alde batetik Xagua eta bestetik Jimeno. Hau hemen beti-betiko mugimendua da, Alegi estilo horrera jo azkeneko luzean. Joseba Munarriz egiten ari dena, hain zuzen ere. Burruka dugu, Beste hiru ontziak, Hondarribiaren atzekoak, 4 segundotan daude. Begira nola eman dira. 200 metro pasatxo, Hondarribiarentzat, aurretik. Ona estropada, Mikel, Hondarribiaren. Berrogei paladan. Nolabait ez daiteke erlojupeko lanean egindako txanda izan dela. Olatua biziazkoa. Lekitio kartu du olatua eta oain pixka zuloan eta hor datoz, Lekitxarra eusten bigarren postuari, hirugarren Kaiku eta San Pedroren artean 2 segundo. Hondarribia aurretik, Koruñan 8. bandera jokoan, lehen txandan, azkarrena Ama Guadalupekoa. Bai Hondarribia, 20 eta 26. Bigarren postuaren bila, Lekitxarra dator. Eta Kaiku. Esango dugu ontzirdi bat edo aurretik, baina olaturen bat hartzea orain benetan garrantzitsua hortxe du. San Pedro hartu du orain. Ea ba. Baina ez dio mangoz. Orain Kaiku ditorreko zaio. Orain Kaiku. Lekitxarra bigarren. Lekitxarra. Bai Kaiku. Eta orain San Pedro, San Pedro, 20 eta 26 bebeneko demora Hondarribiarentzat, Lekitxarrak 28 segundo gehiago, Kaiku 30 San Pedro 30 Tarte bat orain, Merkatal aholkuentzat. Agur bero bat berriro, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Koruñatik. Hemen da, Euskolabel Ligaren 22. edizioa. Lehen jardunaldia, aurtengo jardunaldi bakarra Koruñan, eta 8. bandera irabazteko, lehen hautagaia badugu. Hau da, lehen txandan, garaile izandako Hondarribia 20, 26 eta 10 berden denbora. Gero, Lekitxarrak 27 segundu gehiago, Kaiku 2. 30 laugarren San Pedro 13 eta bere ala bigarren txanda, lehen kaletik Kabo, bigarrenetik Donostiarra, hirugarrenetik Orio eta laugarrenetik Zierbena. Minutu bat, Eritz Hernandez lankidearentzat. Aurrera! Bai, bandera ipatu duzu eta bandera irabazi duen Euskotren Ligan arraun lagunak izan da eta gurekin dugu. Udane, Goenaga, Udane, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, hasi eta buka sekulako estropada egin duzue, ez dakit nola joan zarete hor barruan, ze hasi batera ja 2 segunduko abantaia, ez dakit gozatzen, sufritzen nola joan zarete barruan. Bai, bueno, gure burua pixkatu izan, ez? Ja hasieratik burua hartzea, eta, bueno, hori indegu hasieratik, da barrutik, bueno, sufritua, baina nik uste disfrutatu indeulare bai. Humiltasunez jokatzen ari zeate, baina arraun lagunakek baldu aurkaririk aurtengo ligan? Bai, aurkaririk baitu. Bueno, hain lehenengo estropada izan da, bainik denboraldia luzea da, orduan, bueno, ikusiko dugu, besteik goran daude, orduan, bueno, gaur guk irabazi dugu, baina bihar agian beste batek irabaziko. Bandera eskuan duzu, baten bati omendu nahi diozu bandera hau? Bai, bueno, garaipena hau, aste honetan gure arte negotari utzi dion auzotar bati eskaini nahi dut,
eta bueno, horratikan Egoitz zuregatik da. Zorionak udane disfrutatu eta bihar ikusiko dugu elkar berriro. Bai, eskerrik asko. Hori etxek udane egoena garen hitzak pozik, omenaldi berezia noski Donostiko beste taldeari ere bai. Egoitz Orbegozo, gertakizun larri baten ondorioz joan zaigu eta benetan egoera tamalgarrian gora bera bat errepidean, esan dizuegu hasieran, baina berandu heldu baldimazarete, Ioritz Orbegozo Donostiarrako aurrekalari denaren anaia, bera, gaztega oraindik, joan da, 35 urtekin, baina gazteagoa zenean, olimpiarreran urkirolaken aritutakoa, eta bere familiarekin, emaztea eta 2 aurrekin kotxean zela, kotxetik irten, ea segertatzen zen beste gidari horrekin, ambulantzitako teknikari bat, lanera bidean omentzi joan, eta besteak petraldu, eta azeleragailua zakatu, aurretik eraman, eta hor hiltzorian egun bat edo, eta zoritxarrez Egoitz joan eginda. Gaur, Donostiarraren traineruaren izena, ez da Torrekua, baizik eta Egoitz Orbegozorena. Bere familiarentzat gure besarkadarik haundiena hemendik, eta baita ere, taldekide guztiei eta espreski Joritzi noski. Sinisten lana, Mikel, sinisten lanak, alakoekin. Bai. Daude horretarako ardura dutenak eta mesedez azter dezatela egoera ondo eta erabaki beharrekoa, erabaki dezatela hau ezin da errepikatu. Bueno, lehen kaletik Kabo, 2. Donostiarra, 3. Orio eta 4. kaletik Zierbena. Argi dago, hauen artean zein dugun favorito nabarmena. Zierbena txapeldun ordea da, eta kuadrilla indartsua, gainera joan zen urtean hemen, garailea izan zen. Bandera irabazita, 2. bukatu zuen 2. barka, ligan, eta nik uste dut, aurre demoraldian ikustakoaren arabera ere, txanda hau, irabazteko hautagai nagusia, beira dela. Aurreko txandako denborak eta aztertuta, Mikel, iruditzen zait, Hondarribiaren progresioa, ez dela berdina esan lehenbiziko biluzeetan eta azkeneko pietan. Eta karbitzen da denbora banderarako ez zait iruditzen. 2 minutu eta 26 segundo, kontuan hartuta ze arerio izango dituen, atzetik. Beste ur batzutan sartu baino lehen, esan dezakeguna da, lehen estropada erdian bildutako errenta hori ezin izan duela modu horretan handitu gero, 2. estropada zati horretan. Ea ba. Urentxe bandera. Semaforoa berde. Hasi da, jaun Andreok. Ea ba. Donostiarraren branka. Iruditzen zait pitin bat aurregatuta. Ea. Bere du hori, Donostiarrak. Beste datu bat ere bai, konparaketarako. Hain zuzen, 4. kaletik irabazi du Hondarribiak, lehenengo txandan, kale horretatik, joango da orain ere favoritoa, Zierbena. Eta Arraun Lagunak ere bai, bandera. Bai. Niri etzaipa gustatzen. Bueno, hemen Kabo, Martin Leboran, patroi lanetan, herrira itzuli den patroia, eta aldaketa asko Kabo hori dagokionez, joango gara poliki aztertzen, aipagarria, David Alfaia itzuli dela, 2 bandetatik aritzen den arraularia, aldaketa asko, lojo berriro hankera ekarri dute, eta ikusten da hor dabilela, hasiera batean fitxaketa garrantzitsua. Ez dirudi pasaren urtean baino talde indartsuagoa duenik. Haiek esan dute batiotan ez direla iristen joan zen urteko mailara, baina kilotan ere ez arinxeagoa dela kuadrilla, eta ustez Diego Suárez entrenatzaileak esan du, zenbakiek ematen dutela demoraldi txukun bat egiteko, baina hori teoria da. Orain erakutsi behar da hori, uretan. Eta Liga Asia aurretik hartu zuten zaplastekoa. Txapelketan. Aresek irabazi zuelako txapelketan. Hemen Donostiarran aipagarria, Baldak, olimpiarrerako lanak amaituta, hortxe dela, ontzi erdian, gaztea eta arroikoa,
berritasunak batez ere Baborrean, hanketik Luis Manuel González, urte Ibainet aritutakoa, Jaime Lara ere bai, 3. tostan. Kaikutik, hori da. Eta Iker Reizmendi, pasaren urtean, Orion aritu zen arraularia. Arraulari, fidagarria. Jauna. Estriborra berriz, Urtubia Olaetxe, Iradi Balda, Dika López, Iker Rimaz, pasaden urteko arraularia. Hemen hori jo, epe berri bat, Arostegi prestatzaile, eta hauxe da. Bueno, Salbaino ontzi erdira ekarrita, eta bestetik, Istriborren, gazteak ez, Azkonobieta, Zinkunegi, Ondarruti jundako Elu, Sarias Galiziarra, hori da. Hanketik. Aristi Zumaiarra, Ondarrun aritutakoa, baina berez tel modeun eta patroia, Mikel. Irtendakoa. Eta patroia, Larrinaga, veteranoa. Agurrezan eta gero etorri eskaintza, eta nola ez gara joango hori jora, hemen dugu. Horran nonden. 35 paladan hori. Bueno, 2 segundoan, Zierbena Donostiarra eta Orio. Bai. 2 segundo, hortxe. Kabo Urruti. Erne konparaketan, Kabo, San Pedro eta Kaiku baino segundu bat apalago. Hori baita, Kaboren estropada, demoraldi honi begira. Hemen Palazzuelo Zazerbi, Taku Montes, Villanustre, Urquijo, Raúl García, Ibañez, Arrobikoa, Andoni García urten fitxatutakoa, Fran Montes, Efren, Antepara, eta Marcos González, Arrobikoa hanketik, kupua betetzeko. Hori da, eta beste bi... Adrianen anai gaztea. Hori da, eta beste bi Arrobikoak, Urquijo eta Ibañez, biak ere espaldatik. Kane da, kanpoan geratu da. Gondar eta Breixodo kanpo fitxatutakoak ere bai. Bueno. Zierbenak besteak beste hori du, plantilla zabala. Berun batetik igandera eta aldaketak egiteko. Une gozoa, hau, Zierbenarena. Zierbenak estropadaren buru hartu da, eta Hondarribiaren denbora markatzen ari da. Hondarribiaren denborak markatzen. Kabo alderantziz, 11 segunduko galerarekin, Erne, San Pedro, Lekitxarra eta Kaiku baino, 4 motelago. Atzeratuta, oso apal. Atzerapen handia. Cabo da Cruz. Bai. Bueno, Galiziako zenbait adituk esan digute, Bueu eta Cabo maila oso apalean. Hariko direla. Bueno, niretzat Bueurena ez da uste gabekoa. Joan zen urteko kuadrilarekin ari da, eta fitxaketa bakarra egin du, nondik eta meiratik jetxi den kuadrilatik. Hori da. Orio geratzen orain, 5 segundora. Bai. Ea ziabogak. Hala ere, Orio Lekitxarra baino segundutxo bat bizkorrago. Zierbena. Handa Zierbena maniobra. Hondarribiak 5-0-2. Donostiarra, Ziri. 5-0-3. Hondarribik baino segundu bat gehiago Zierbenak. Orio zabalago, ziaboga. Eta orain Kabo. Zuzentzen ere lanak. Nire ustez. Donostiarari 5-0-6 hartu diote. Hori 5-0-9 eta Kabori 5-17. Bekaldeko lehian aurkari zuzenak girenak baino, 7 segundu gehiago erabiltzen ari da Cabo da Cruz. Zaplastekoa da hori, Lutze bakar batean. Handia. Zierbena eta Donostiarra 2 segunduko tartean, eta orain Hondarribia Zierbena baino 3 bizkorrago. 3 bizkorrago. Hondarribiak bigarren luze ona egin. Oso ona, lehenengo biak oso ona. Orio. Hortxe dago, atzeratuta, baina ez horren urruti, eta hortxe. Olatuak badira, begira arkez diaz bera, trapaldore igota. Bai, badira. Donostiarra ritmoa bat, ontxolatua, hor Donostiarrak bi. Begira Kabo errekuperatzen ari da horren poparian, Erne, bekaldeko lehiari dagokionez, Kaiku 14ko atzerapenarekin zen 15koarekin, da Kabo 16-17rekin. Hemen maniobra berriz ikusita. Zierbena, Donostiarra, Orio, Zabal Xamar. Bai,
Goitik ere iruditu zaigu. Bai. Donostiarra Poparean, ongi, Bai, oso bai. ongi, Zierbenaren gain gainera etorri da, eta hori tartea zabaldu dio. Eta konparaketan Hondarribia hobeto, Aurreko txandako garailea Hondarribia Zierbena baino 4 bizkorrago eta Donostiarra 4 bostera. Orio 10era, koska dago, Bai. Orio trainiru bat bizkorrago lehen txandako 3 apalak baino. Eta lehenengo aldiz, Kabok azken postua utzi dio. Kasu hontan Kaikuri, gero ez da horrela izan. Gero lehen txandan azkena San Pedro Tarren Libia izan da. 2 segundu besterik ez, Zierbena eta Donostiarraren artean. Donostiarra lehiakor hau azken urte hauetan irabazi dute, lortu dute. Hor Makazagaren mutilak burrukalari eta lehiakorra dira. Eta Poparean egun hona ateratzen duenean, aberia egitea Bai. zer den badakien taldea da. Han, begira Borja Gomezi. Bai. Garratu zaio, atzea. Bai, baina baldintzak agian aldatu ingo ziren, edota Hondarribiaren bigarren luzea oso ona izan da. 7 segundu bizkorrago lehen txandako garailea Hondarribia, Zierbena eta Donostiarra baino. Begira hori orain, 4 segundora. Asko hurbildu da. Orio. Estropada daukagu, Bai, Mikel hemen. eta Orio eta Lekitxarraren artean 5 segundo. Orio ondo, horrek esan nahi du, arraunariak ondo eta patroia ere txukunari dela. Bai, honek ofizioa badaki. Bai. Begira Orio, 3 segundora, asko hurbildu da. Olatuak hartzen. Bai. Olatuek emandako abiadura, da hori. Eta orain Hondarribia bai, txanda honetako denei egurra ematen orain. Bai, eta Kabo berriro erori da, San Pedro eta Kaikuren atzeti lehoke, Kabo. Hau bizi-biziri da. Eta gogoratu, gero, horrezko txandan lehen kaletik etaria, bigarrenetik Urdaibai, 3. Ondarroa eta 4. Bueu debutaria. Eta Donostiarra ere Zierbenaren gainera. Zoragarria txanda. Oso polita. Ikusteko. Oriotarrak orain Morales gainezka. Hortxe, Horru egin. soka etengabe, hori da garrantzitsua. Esango du. Kostaura begiratu eta hortxe zauzkago mutileak segi. Dudarik gabe. Larrinagak horru egin, hor gaude, ondo goaz, eta asko hurbildu dira. Donostiarra lehenengo aldiz estropadaren buruan, baina... Poparean ongi Donostiarra. Bai, baina begira Hondarribiaren datoa. Hondarribiak estropada puntu hontan, bigarren Ziabogaren aurretik Donostiarra eta Zierbenari 10-11 segundo. Eta hori hurbil 13. Beno, ea orain, dagoeneko, balizak, Ziabogak prestatzen, patroiak, olatua Donostiarrari begira, Bai, garai honekoa. Aurretik Donostiarra. Lan erditan, 10-06. Ziaboa txarra dago, izaren kontrateratzeko. Oriorentzat 10 eta 11. Eta orain Kabo. Kabok 10 eta 22. Azkena da, lan erditan, 10 eta 22. Kabok maniobra ostean lehen kanpokaldean metro on batzuk izan ditu, baina gero berriro erori eginda. Oso urruti daude, Boiroko gorriak. Oso urruti txanda honetan. Beno, Donostiarrak hautsik hau du orain, txanda hau, brankaz. Aizu, 3 segunduko errenta hartu du. Bai. Eta Hondarribia eta Donostiarraren artean orain markaketa 9 segundu berdeen alde. Orain 8. Zierbenarentzat, une txarra aurretik ibili da, ustez txanda irabazteko, ustez harinez favoritoa, eta bigarren lekuan. Bai, eta ligan erregulartasuna saritzen da, baina zuk lehenengo egunean jipoi bat hartzen baduzu, eta jipoia ez da azkena izatea, baizik eta zu favoritoetako bat baldin bazara, 3-4 puntu galtzen badituzu aurkari zuzenekin, eguna benetan kaskarra da, zure eskifaiarentzat. Gaur aurrekalari, Donostiarran, Inigo Hartzaiuz. Bai, San Juandik egindako fitxaketa. Ziaboga ona Donostiarran, gustatu zait. Iak eratu ere egin gabe, Labor guztiak arraunean.
Eta Orio ere hortxek erran, Mikel, oso irregular aritu da, aurtengo aurre denboraldian, eta momentuz, esango nuke, bere aurpegirik onena erakusten ari dela. Halaxe da. Begira, hiru patroia. Arkaiz Diaz, Larrinaga eta Gomez. Ofizioa dakitenak. Metro bat gehiago ere egin gabe. Nondik doazen? Ea ba. Lehen kanpoan lehen biziko luzean Zierbenak hautsi du. Edo joan da hautsi ez du egin. Azkarrago ibili da. Donostiarra eta Orio baino. Patroko, Kaboko patroia, referentzia manez. 4 segundoan, puntu garrantzitsuak ditu hor, Kabok. Jokoan. Ea, orantxe, jaso dugu informazioa, eta zera, K-Ligan, estropada, Bosterritan jokatu da Donibane Loitzunen eta San Juan Garaile. 21-0 bederatzi, Zarautzek 21 eta Mazazpi bigarren, 3. Arkote, gero Pedreña, 5. Lapurdi, Orio be 6. Gero Hondarribia, 8. Deustu, 9. Zumaia, Camargo, harrigarria, eta azken tokian Santurtzi. Bueno, ez daukagu informazio gehiago, sailkapena, baina Santurtzirena, deigarriena, nire oso ustez. harrigarria. Eta hemen Mikel begira, badirudi GPS-a, izoztu egin dela. Eta behitu beste datoa ikusen-zuleok eta Ibon, Hondarribiaren errenta, orain 6 segundukoa Donostiarari eta 9 Zierbenari. Orio egonkortuta dago hor nolabait urlasaietan, ez? 4. 10-11 segundora eta Lekitxarra geroia 20. Hor hausten da. Eta Orio goikoei lotuta doa edo, hor uberan sartuta, hor eusten. Eta bestetik atzean Kabo jarraitzen du Kabok zuloan, Baina Kabok progresio honetan jarraitzen badu, San Pedrori kosk egin dizaioke. Posible da, bai, posible da. Eta bestetik joera, aipatu dugu, etza egula iruditu honegia Hondarribiaren 3. luzea, bai, gero giroak eta korronteak ere izango dira, noski, baina Donostiarra Hondarribiari denbora karrau egiten, jaten ari zaio. Une gozoa Donostiarraren orain. Bai, dirudienez, Ipar Euskal Herriko estropadan haizeak izan du protagonismo handia, aldaketak, eta noski, moldatu beharra dago. Onarekin, erdipurtikoarekin, aldekoarekin, kontrakoarekin, danakin. Beno, bal izan ditugu. Bai, hemen txedira ba. Donostiarrak luze ona. Oso ona. Oso sendo. Poparen lan txukuna egin du, txukuna ez, lan ona egin du. Bai, eta harrituta nago Zierbenak galdutako kopuruarekin, ez? Zierbena eta Orioren artean segundu bakarra dago. Abiadura berean doaz. Hortzak estutu eta sufritzen Kaboko gorriak. Batxi nola esan duen, Martin Leboran entzuten duzue. Zikinuneren bat edo. Horrura mugitua daude, txarrik ez, baina bai. ura salean eta igertzen da. Klubetako ordezkarien armaila. Ziabogak, gertu, bai. Ondo. Ongi. Zierbenak ere, bai. 15 eta 26, Hondarribiak 15 eta 29 Orio zabaletik orain ere, bai. bizikoan bezala xe, orain gehiago galduko du. Zierbenak 15 eta 29, Oriorentzat 15 eta 41, eta hemen da Cabo da Cruz, gaurko azken maniobra egin, eta 23 segunduko galerarekin ekingo dio azken luzeari. Erne Donostiarrak Zierbenari orain 6 eta Oriori 7. Oriok hankan pokaldean segundo asko errekuperatu ditu, lehen Ziabogaren ostean. Ea orain. Ziabogan galdu ditu pare bat segundo, bi Ziabogetan, kanpoko bi Ziabogetan. Orain bestea Donostiarrak Hondarribia 6 segundora dauka. Bai. Bueno. Eta Hondarribiak estropada eremua zeharkatuta, olatua aprobetxatzeko, noski orain Donostiarra bigarren kaletik ari da, eta hauen jokoa ezberdina da, ez? Gertatuko dira, gauzak, azkeneko luze honetan.
orain arte ikusi dugunarekin bakarrik, posi joango naiz etxera. Bai. Orekatua doa, irekia, burruka badago, bai. Argi norabideak Zierbena eta Orio, Argi norabideak Zierbena eta Orio. Bueno, biak kalez kanpo, Orio bigarrenean eta Zierbena. Bai, baina Orio da, hirugarren kalearen jabea Orio da. Uste dut Borja Gomezek aurretik sartu nahi duen. Arrisku hartuko du. Eskertuko nuke, beste planoa. Hemen da. Epailean onda. Bueno, Begira, momentuz. Zierbena oso azkardoa, orain. Begira, Larrinaga esku altxatuta. Bai, ari da. Baina bera ere kalez kanpo baitua. Bai. Epaila hor da. Epaila hortxe da, erabakiak hartzeko. Eta bin bitartean, Donostiarrak 4 segundoko errentatxoarekin aurrera. Hau, orain Zierbenak zuzentzen badu, hor abiadura galduko du. Bai, gaina. Gerra horretan 31 eskutik Larrinaga gauka. Nahi duenean estriborrera joko baitu. Bai. Alako batean esango du, orantxe jugo naiz. Segundu pare badago Zierbena eta Orioren artean. Ofizioa ondo ezagutzen du. Eira olatua, hori olatua du. Bai, olatu ona. Eta Hondarribia eta Donostiarraren artean 7 segunduko tartea dago berdeen alde. Ritmoak, 2. Orio 37, 38 Zierbenak. Segundo batean dira, Zierbena eta Orio. Eta bestetik Hondarribiaren diferentzia, hortxe dago, Bere horretan. 7 segundu bere horretan. Ziabogan 9 zituen, orain 2 gutxiago. Ia bitraineru, Donostiarra Zierbenari une batez 5 segundu, eta parean da Orio, Orio eta Zierbena parean. Biek hartu dute, Zierbenak eta Oriok orain. Orioren lan onena hemen egin du, gune honetan txe. Bueno, Orio tarrentzat estropa da, itxura onarekin doa, Posik izango da Arostegi. Beti nahi duzu gehiago. Azken metrotan Laister sartuko dira, oraindikan metroak falta dira, 380 Donostiarra helmugara iristeko. Eta argi, Kabo eta San Pedroren artean. Gelor beste gerra horretan. Hor daude, azpikaldean Lekitxarra koskarekin, baina gero, Kaiku, San Pedro eta Kabo, 2 segundotan. Eta bekaldean ari denak, puntu bat ateatzeko, itzerdi asko bota berdu. Bitu Donostiarra olatuan. Bai. Olatu bildurrarri hartu du oso ona Donostiarrak, hor pare bat segundo sartu dizkie txandakidei. Begira, urbildu egin zaio Hondarribiari. 3 segundura. Begira olatua. 3 segundura, beste bat. Bai. Eta Zierbenak ies egin di hori, Bai, eta orain Donostiarra da, torra irean azkeneko metra hauetan, Bai, Zierbenak ies egin di hori. Bai, begira. Bai. Han bestea Donostiarrak. Donostiarra, Hondarribiaren denbora 20 eta 26, hemen da Donostiarra 2 segundora urbildu da. 20 eta 26koarekin irabazi du bere txanda Hondarribiak. Bukaera aparta Donostiarrarena. Ea ba. Hondarribiarena ez du onduko. Ez. Hemen da 20 eta 28. Hondarribiak baino 2 gehiago. Txandako bigarrena Zierbena. Zierbena hortxe da. Bai, Zierbena. 20 eta 26, orain Orio, 20 eta 42. Luzetxo bezala hori, bai. Eskeneko metroak. Eta erlojupeko lanean, hemen da, Cabo da Cruz. San Pedroko 20 eta 49. Ea ba, Cabok eunenekoak atera dizkio, eta azken tokira bidali du San Pedro. Behin-behinekoa da. 89. Bai, Kaboren alde. Kabok, 20, 49, 0 bederatzi, San Pedrok 20, 49, 88. Banderari begira erreferentzia, Hondarribiarena da, 20 eta 26, lehen txandako garailearena. Iragarkiak, eta berehala, itzuliko gara, 3. txanda zuei eskaintzeko.
Arratsaldeon berriz Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, estropada benetan ederra Euskolabel Ligaren estraineko hau, Koruñan ikusten ari garena 8. bandera jokoan, bitxanda amaituta, denborarik onena eta erreferentzia beraz, Hondarribiarena da lehen txandako garaia, 20-26 eta 10. Donostiarrak bigarren txanda irabazi du, 2 segundu gehiago erabiliz, 20-28. Zierbenak 20-26 hor da taula. Laugarren Orillo, 20-42, 16 segundura. Lekitzara gero 27, Kaiku 30-era, Kabo 30-bira, San Pedro 30-13. Bagoaz protagonisten bila, aurrera Eritz Hernández. Bai, gurekin baitugu Mikel Txintxurreta, San Pedroko arraunlaria, Mikel pena azkenean Kabok bintzat segundu hori mantendu duelako eta zuei momentuz bintzat azkenengo tokira bidali dizuelako. Bai, bueno, azkenean estropa guztia aurretik angindua zen, da azkeneko luzenetan, gure ziabogakin, atzea, ez? Bai, zuen estropadari dagokionez, borrokatzeko etorri zarete, hasiera-hasieratik oso estropada hona egin, pena 3. ziabog horretan, bueno, azkenean iez egin duzue, baina, akats hori izan duzuela, baina ez dakit taldearen itxurarekin ze hau zaporerekin geratu zara. Bueno, egia esan nahiko zapore ona dakagula, ze aurretik egin ditugun estropaetan da ez geha oso gustora egatu egin dugun lanakin, eta, gaur berriro borrokan sartu gala ikustea, azkenean hau zapore hori, ona dela uste dut. Oraindik beste txanda bat geratzen da, gutxienez ea norbait atzetik geratzen den, ezta? Bai, azkenean hemen hau kompetizioa da, eta beti nahi izaten da baton bat atzetik anuztea, eta baina azkeneko txanda honetan baton bat atzetik anuzte den. Eskerrik asko, Mikel. Zuei. Hori etxek, Mikel Txintxurretaren hitzak San Pedroko arraunlaria, azkenean ez da posible izan Kabo atzetik ustea, baina momentuz behintzat oraindik beste 4 aurkari daude uretan, eta ikusiko dugu nola geratzen den azken sailkapen hori. Ederki, dudari gabe, Bueuri begira izango da, teorikoki bera baita, debutaria eta hemengo apalena, ea ba. San Pedro bat ikusi dugu gaur, Lehiakorra. Hori da, burrukan sartuta eta... Lehenkaletik Etaria, 2. Urdaibai, 3. Ondarroa, 4. Bueu. Helburu ezberdinak dituzten elkarteak, batetik Urdaibai, egungo txapelduna, aurten txapelketetan aurkariak egurtu, hori da. Eta gero ikusiko dugu, Getariaren nola moldatzen den, demoraldia handiak egin ditu igozenetik, eta Bueu, ea ba. Ondarroa ere uste dut sentsazio onak utzita datorrela, jetxiretan, aurreko estropadetan eta abar. Errastik esan digu, eta Euskal Telebistan eman dugu, aste osoan zer erreportaietan eta, bi utziatzetik bai, baina ilusio bat badugu, bigarren txandan sartzeko helburuarekin goaz, ilusio horrekin. Mikel eta Izeak esan dezagun, bera egin duela. Lehenbiziko txandatik, 2. 14 tik 12. Nobedadea, Gorostiaga herrira itzuli dela. Bai, Hondarribian eriutakoa, hortxe 4. tosta estriborrean, Gaizka Gorostiaga. Hondarruti joan dakoa, baina hola da. Eta Urdaibai jadanik aurkariei ontzi bat. Eta Bueu ondo hasi da, hasiera behintzat ona. Babesune ere izan dezake, Aizeari dagokion eskale hark. Bai, baina dituen aurkariak txandakide hauek gorra dira, Konparaketan, jadanik Urdaibairena da denborarik onena, Zierbena, Donostiarra eta Hondarribia 2 segundura izango genituzke. Albistea, Untzaga itzuli da, eta Untzaga hortxe da, kupoa bete egin behar da, eta hor dabil. 6. tosta Baborrean, Bidal 5. hanketik Diego Pérez berriz, eta estriborra Mikel, buruz dakiguna. Kalle Jarrisi, Medina, Kolunga, Zubiri, eta Persaitz. Persaitz itzulitakoa, hori da. Orion, espalda estriborretik. Tarte agora, Urdaibaik erlojupeko lana egingo du hemen, 5 segundo Ondarroa eta Getariari, Bueu 6. Bueu, metro hauetan, hau hasi besterik ez da egin, 2 minutuko lana eginda, baina Bueu zelkapenean, orain artean hortxe ibili da, oain galtzen, Kabore eta Kaikuren denboratan da Bueu. San Pedro baino, segundutxo bat motelago, hau dantzan dugu denbora guztian, Begira orain zer den, Zierbena Urdaibairen gandik segundu bakarrera
estropada puntu hontan. Gero espaitak haize ufadak eta nola harrapatzen dituzten da noiz hartzen diran, zehatz mehatz. Hemen ondarrutarrak istribo horren landa eta Zierbenako semeare bai, berria Llanas eta... Landa, kaikun aritu zena? Bai, Castroko semea. Castrokoa. Bai, zezango deu. Bai. Zaplasteko hartu zuena. Egun madarikatu. Bai, estriborretik ikusi dut eta egun hartan baborretik nola aritu zen. Bietatik, moldatzen da. Josu Elu ere bai, aurten, Mikel. Bai. Torri da, pasean urtean arraun egin gabe egon ostean. Azkarate Xavier ere hor da. Bai, eta Carrillo, jarri du hanketik. Bai, Iruetarekin batera. Iruetak bigarren tostan, boskarrenean ere ikusi genuen, pasean urtean. Beno, Urdaibaik ez duela, Zierbena baino, segundo bat, nekezago, une honetan. Eta hemen debutariak. Debutariak eta fitxaje bakarra Piñeiro da. Piñeiro, Galiziako goikaldetik Aresetik joandakoa da bera Meirara. Eta Meirarekin jetxi eta haue fitxatu. Ez dago beste berrikuntzarik. Nolabait esan dezakegu, San Pedroren... zera bera, egoera tankeratxua. Bai, perfila hori. Ni mutila hauekin igo naiz, ez dut aukerarik beste fitxaketa handiak egiteko eta gu onaino iritsiko gara. Goazen lehiatzera, eta garbi esan zuen Jose Ferral entrenatzaileak. Nahi duguna da, joan zen urtean emandako maila hobetzea. Horre balio baldin badu jarraitzeko? Ba ondo. Balio ez badu? Hori da. Txega eskiru ditzen. Urdaibai orain bai. 8 segundu, baina... Ondarribiak Urdaibai honetan 4 segundo, Bere txandako aurkariei egurra bai, baina besteekin ezin du. Itxaron dezagun, Joan eta etorria egin, ikusirik gainera, Donostiarra nola etorri den bukaeran. Begira anemometroa, 17, 18, orain ufada fuertea dira, eta kontrako momentu hauetan hori izan daiteke agian dakoa. Begira nola jotzen duen. Bai. Zematzuen Ondarribiakan, 5 minutu eta 2 segundo. Bai. Hemen Bermeotarrak. Azkarateak, zaz. Kontra izan dakoa, oain aldekoa izango dute. 5-0-6 Bermeotarrek. Ondarribiak baino 4 gehiago. Getaria eta Ondarroa. Bai, baina Ondarroa ziago gobea, Bai. Barrenka parean sartu dute. Luze ona. Eta Bueu paregarri ez, Bueu ere hor dabil. Aizeakora asko. Bai. Asko. Arratsalde osoan horrelako kolpe bat ez du jo. Eta estropada ere hau oso bihurria da. Aizearen eragina hemen oso garrantzitsua izaten da. Bueno, lehenengo luzean, Ondarribiaren denbora onena. Hori ez du inor mugituko. 5-0-2, 5-0-3 Zierbenak, eta Urdaibai 5-0-6 Donostiarrak bezala. Pentsa, lehenbiziko luzean, San Pedro Bueuri 11. Giro kontuak ere badira. Bueuko patroia, erreferentzia kaboren emanez. Referentzia jakingo dituzte honezkero, Bou Bizkaia barruan. Begira, lauziagoan orain bat. Ondarribia eta Urdaibairen artean, segundo bat. Azkar rekuperatu dio, aizearen eraginez noski. Hor begira, Zierbena, Getaria eta Ondarroa. Branka bate batean sartu dute, baina gurutzatu ego trenerua, Ondarroa sartu du. Urdaibai, Ondarribiaren aurretik, segundu bat. Lehen kontra izan duena, orain alde. Kontua da hirugarren luzean. Bai, baina txanda apurtzen ari da. Ondarroari 13, Getariari 14, Bueuri 22. Oso ondo Ondarroa. 34 pala zuluan. Ordoaz, Gorka Aranberriren agindutara Bermeotarrak. Informazioa kudeatu egin behar da. Ondarribiaren denboratan, segundutxo bat bizkorrago. Eta hori da referentzia. Bandera irabazteko Ondarribiaren hobetu behar da.
Errojupeko lanean, berbeotara. Beno, lehen Hondarribiak ere horixe egin du. Bai, alaxe da. Biziko txandan Legitarra San Pedro eta Kaikurekin. Eta ipatu dugu, eskero hirugarren luzean gehiago kosta zaiola. Bueno, Bueu azkena da, momentu hontan Bueu zer? Kabo baino, segundu bat bi motelago. Ba, bandera erabaki, ez dago erabakita, ez da inondik ere. Ez. Horren eiziaren gorakada honekin eta abar. Aizea kalte egin dio berme hori hor kanpokalde horretan, ez? Lehen luzearen kanpoko bloke hortan, eta erne, Orain badia barruan Hondarribiak bigarren luze oso ona egin du. Bai. Errekuperatzeko modua egiten duen. Urdaibeinen denboratan. Donostiarra 10 segundora legoke, Zierbena bezala, eta Orio 13. Eta gero 6. Ondarroa litzateke. Hau da, kakotxartean esango dugu, beste ligako honentsuena momentuz, hor dago Ondarroa, estropada puntu hortan, Lekitxarrarekin batera. Eta bere txandan, Ondarroa eta Getariren arteko burruka hortan, 3-4 segundu bizkorrago dabil Antiguako ama. 300 metros. Eta Bueu, Mikel, erortzen, Bai. Erortzen edo oso atzera. Hemen Andres Ríos eta bere mutilak. Saiatu gara dago. Bai. Erlojuaren kontra, Urdaibai. Une honetan segundo bat Hondarribiari. Eta hirugarren luzean, esan dugu, Hondarribiari gehiago kosta zaiola, baina haizeak bere honetan mantentzen baldin badu, ea hor zer gertatzen den. Hor ikusiko dugu argi. Bederatzi eta 57 Hondarribiaren denbora. Bueno, ba hortxe da. Bo Bizkaia maniobra egite jadanik. Segurutik, azkaratek. Orantxe, bederatzi eta 56. Bederatzi eta 56. Segundu bat azpitik. Orain arteko kronorik onena lan erdita. Ondarroak, treniru eskaz, Getariari. Balekoa. Bai. Ziri-ziritik generau zelaiak. Bai. Zailkapeneko 8. tokian Ondarroa, San Pedroren denboran, 10 eta 15. Orain Bueu. Argi dago Oraintxe. hobeto joan direla, Ondarroa eta Getaria itzultzeko zailtasun gehiago. Eta orantxe Bueu, zailkapeneko azkena eta koskarekin, Lan erditan, 10 eta 30, 11. akabo litzateke, 10 eta 22koarekin. Urrutitxo, arrisku handiko momentua da Bueuko arraularientzat. Bihar, etxeko estropada izango dute gainera. Ea ba. Beno, banderaren zati bat, Urdaibairen errendimendua noski, bestea haizearen baitakoa. Bai. Nabarmen. Hala da, gero Donostiarrak eta estutu ederra eman diote, batipat Donostiarrak Hondarribiari, baina datua da, Hondarribia dala, denborarik onena markatu duena lehen luze horretan, 20 eta 26, eta orain, traineru bat bizkorra doala Urdaibai. Hemen da Bo Bizkaia. Bat. Txandako aurkariak atzean utzi ditu. Ondarroa ere oso ondo ari da, Bai, Getaria baino hiru bizkorrago, bai. Bere oiko arrauketarekin, luze. Garbi atera espaladak. Patroian eta Genaro Zelaia. Mutriko arra. Bai. Zeinen garbi ateratzen duten, Mikel, bukaera, gaurko giroarekin eta bar, hor arrauna, bukaeran, dudarekin edo utzi ezkero, azkar trabatzen da. Komeni da, bai, kolpearekin, inkatekoarekin, Hori da. Garai batean hitza hori erabiltzen zen, ateratzea, bultza-bultzan. Begira, orain Urdaibai badoa. Hondarribiarekin beti ere, Bai. Bueno, baina hori egiten badu, irabazi izango du lehen jardunaldia.
Urdaibai, marcha, suba queda de 20 segundos, Ondarrua 23 sobre Getaria. Bueno, Getaria hortzak istutu eta hortxe dabile, Ondarrutaren atzetik, burruka hori irikita dago oraindik. 3 segundoan. Iruditzen zait gaur San Pedro ez dela azkena izango, Gero luze egintzaio, egia esan, estropada, Bai, baina baditu une honetan 13 segundo. koska izugarria dago, koska izugarria dago. Hemen berriz begira, Urdebeiko Baborrak. Atzean, pasaden urteko laurak. Bai, Diego Pérez, Portugues bigarrenean, Mañaz dauna nue, eta berrikuntzak gero datoz. bai, baina Diego Pérez da hor nobedade nagusia, Bai. lehen urtean fitxatutakoa, orduan Kaion zen Kaionekin. titularra, eta ja demoraldia amaierarako, postua Txapelketa bat uste dut egin zutela. baina aurtengoari begira, nolabait lehen hankekoa banda horretatik Galiziarra da Diego Pérez. 23 segundura txandakideen arteko koska, handia Erne Getaria, Ondarroa segundo Gain bakar gainera batera etorri du, zaio esperantza. Eta Hondarribiarekin egon kortuta dago Bai. zuloa, Urdaibai, Hondarribia baino lau bizkorrago. Hor zuritasunik ez da ikusten arrokaren, baztarraren kontra bai, baina bestela, horrek esan nahi du, 20tik berako iziak dabiltzala. Hola, atzetik, gerra zibilia, Ondarroa eta Getariaren artean segundo bakarra. Ikaragarria. Hori ez da ba ederra izaten, Segi eta hauek ere. kareletik aruntza begiratu, eta antxe, kontrario. Eta gero uneren batean hori apurtu egiten da. Bai. 2 segundo atera, 2 segundo nahikoa, 2. Begira, parean dira orain. Orain azkarrago doa, Getaria. 14 minutuko jardunaren ostea. Eta bueu erori da. Beste minutu erredi, beste 40 segundo goratzen dizkio, Bou Bizkaiari. Bueu erori egin da, Beste apalak baino, 10-12 segundu atzetik. Giroarekin nire ustez ere, girori txarrena, Gero ea datuak eta Bai. zer argitzen diguten. Begira, haizea nola da bilen. Azpetik entzuten duzuena, bueko patroia da, Andres Ríos, bere mutilak bultza nahian, animatu nahian. Horentxe, Hor da ba, 15 lau eta 25, segundo, bueno, lau bizkorra. erabaki gabe bandera. Bai. Lau segundo alde baditu, orain naize gehiago ere bai etortzeko. Eta lehen esan duguna, Donostiarraren kaletik doa, beraz, Donostiarraren kasua. Lehen Hondarribiak etekin atera dio, laugarren kaletik lehenengora etortzeari. Baina, hauen joko alde hortatik txikiagoa da. Getariak aurre hartu dio, Ondarroari, arrankan. Ziabogare itxixiagoa, Bai, Oain abiadura ikusi behar irteera. Parean. parean. Oso polita, bien hauen arteko norgeiagoka. San Pedro girugarrenean zituen, 15:53, ia 20 segundo. Iari gabe. Oso urruti 20 dago. segundo. Oso urruti dago hueu. Zaplasteko izugarria da. Patroiak zer dara matoletean. Galiziarrentzat, Ikusi alduzu, Mikel? ez naiz fijatu. Bai, hor begirat, zeraz gain, estrapuaz gain, bestelako korapiloren bat edo, badara, Ez dut ezagutzen, baina xelebre fama badu Galizialdea. Entrenatzaileak. Ez, zera, patroiak. Bai, Riose. Orain diferentzia... Segituan gora. Zazpi sortzi, hori da. Bai, Getaria eta Ondarroaren artekoa ere. Bai, ikaragarria burruka, baina Getariak orain 3 segundo aurreti zartuta. Behin-behineko selkapenean Getaria une honetan 6. alitzateke Orioren atzetik. Orio, 6 segundora, izango luke. Nik uste dut hori estropada luzetxo gintzaiola, batez ere azkeneko minutu terdia edo. Gauzak horrela, biharko erdiko txandan, Orio, Getaria, Ondarroa eta Lekeitio izango genituzke. Eta favoritoak, horrezko txandan, Urdaibai, Hondarribia, Donostiarra eta Zirruena. Ea ba.
Gauza asko, ari gara ikusten, Asko. Lehenbiziko jardunaldian horrela ondorio argirik ez dago ateratzerik, baina ikusten dira gauza. Ezkerrak, entrenamentu bizka bat inda etorri gala, txapelketak eta mamitsuak izan direnez, beira, Getaria badoa, 6 segundo, 7 segundo ondarroa. Eta orain, Getariak Orio 3 segundora dauka. 3 segundora. Hanka egin dio Getariak Ondarroari. Bai. Hala ere, Ondarroak kudeatu behar duena da, orain atzetik duen multzoa, ez? Lekitxarra, Kaiku, batipat bi hoiek, Kabo, eta Bueu oso urruti, 11. estropada puntu hontan, Kabo eta San Pedro, eta hauek 13 segunduko altxorra Bueuren aurretik. Eta honek, korrela bat izugarrizko patxada ematen baitio. Gauza bada larri biltzea, beste gauza bada hori errepikatzen bada, 2 asteburutan zu azkena zara. Eta azken aurrekoa larri biliko da, baina badaki beti playoffeko joko hori, azken kartutxo hori izango duela alde mailari eusteko. Talderantziz azkenak burumakur. Ze irudia, guk hemendik ikusten duguna orain, ordezkoak, Bueuko ordezkoak hortxe daude, arkaitzetan, estropada ikusten, eta dana burumakur, dana pantailari begira, telefonoan eta ikusten estropada, eta esanaz oso urruti gaude, 8-7 segundo eder, Bou Bizkaiaren alde. Bandera hemen dago, Mikel, alde ematen du, 6 segundo, 6-7. Ez du gaizki bukatu Hondarribiak, azkeneko 2 minutu onak egin ditu. Baina estropada eremuaren erdikaldetik dator, gobernatzen, haizea alde, dagoen olatua iruditzen baldin mazaio gorkari, tira estriborrera. Bagorrera saldu jo. Hala ematen du, bai, ez dakit, zerren milari den. Estriborrera ez behintzat. Zain ari da, bai, ikusten, zer egin, 10, diferentzia gora. Bai. Baina begira, olatuan doa. Hortxe, markatzen, zeo zer bada, nobedadea. Getaria eta Orioren artean segundo bat. 2 segundo eta Orio azkeneko metrotan erori egin da. Justu heldu da. Beitu beste olatutxo bat, Bermeotarrentza. Bai, orain bai. Bandera, Jaun Andreok, Bermeotarrentza. Aurtengo liga lehenengoa, non eta Koruñan. Hor da Urdaibai, 13 segundu, Hondarribiari, bai Urdaibai, 20 Azen nolako estropada, hasi eta buka, bere txanda, menpean hartuta ibili dira. Horen Getariak 12 segundu eskas, bukaeran Urdaibaik Hondarribiari. Olatu 20 eta 52 Oriok. Emango dio. Ez dio emango. Ez. Horrengoa. Segundu pare bat edo gehiago. Lekitxarraren aurretik bai. 20 eta 55 Getaria 6. postura. Hemen dator Ondarroa. Bai Ondarroa. Kaikuren aurretik, Lekitxarraren atzetik. Ondarroa 8. Lekitxarraren sartu zaio hortartean. Beraz, erditi bera, 7. Lekitxarra, 8. Ondarroa, 9. Kaiku, 10. Kabo, 11. San Pedro, eta Sufrikarioa bukatzen. Bai, Bueuk 21 eta 16. Azken aurrekoak 45 segundu galdu ditu liderarekin konparatuta. Azkenengoak minutu bat eta 2 segundo. Hori da, adierazle garrantzitsua. Hor dira posik, Bermeotarrak, dena irabazten. Bizkaiko txapelketa irabazi, Euskadikoa irabazi, Espainikoa irabazi, ligara etorri eta lehenengo estropada, Koruñan, estropada eremu serio batetan, irabazi baitare. Eta nagusitasun sentsazio erabatekoarekin. Erreferentzien jabe izan da gainera. Momentu batean ikusi dugu haitze kolpeakin, da igual sufritzen momentu batean, baina hori bukatu denean berriz ere haien nagusitasuna garbia izan da. Zorionak Bermeotarrei. 20, 14 eta 24 pantailetan dugun denbora. Garaipen garbia, Hondarribiarentzat 2. postu on bat.
Donostiarra ondo, hirugarren, podiumean ere bai. Donostiarra ere bai, estropada serioa eta una bukera ederrarekin. Bai. Ea izeak, Hemen, lehen txandakoa beltzez, urdinez bigarren txandakoa. Eze gutxiago bigarrenak, hirugarrenak bai, gora. Hirugarrengoan gora, Bai. bukaera pixkat jetxi, eta azkenean, hala ere beti 20 kilometrotik Bai, baina begira, hirugarren txandak batez ere lehenbiziko 12 minutuetan hor goitik izan du. Zati haundia. Hau da zelkapena, bere alagoaz Eritze Hernandez lankidearen gara. Urdaibai, nagusi, 34. Bigarren Hondarribia, 11, hirugarren Donostiarra, 14, laugarren Zierbena, 22, lau hauek bihar ohorezko txandan, bueuko estropadan. Bosgarren Orio, 27, Getaria 6garren, 30, Lekitxarra 29, 8garren Hondarrua, 40, hauek bigarren txandan. Eta lehenengo txandan arituko direna, Kaiku 42, Kabo 44, San Pedro 45, eta bihar etxean arituko den Arraun elkartea. Bueu, Marusia traineruarekin, minutu bat eta 2 segundura. Begira, Bermeotik etorretako saleak, eta bagoaz, Eritze Hernandez lankidearengan aurrera. Alaxe da, gurekin baitugu Donostiarrako entrenatzaile Igor Makazaga. Igor, arratsaldeon. Arratsaldeon. Egoera ez zen erosoa arraunean egiteko gertatutakoa gertatuta. Pentsatzen dut, sentimendu bat gaientzen baldin bazaio entrenatzaile honi harrotasuna izango dela, ezta? Bai, gai izan gea, egun gorra hori aurreiteko, eta, azkenen batorri, lehiakor, uste ez ditut denborak eta oso ondo handik erakurri, baina uste lehenengo zatien desente galdu deula, gero bigarren zatien desente hobeto. Baina, etorri eta aurpegia eman dau bintzat, ez da gutxi, eta, segi barra dago. Bai, gaur hirugarren toki hori lortu duzu, baina zuen txande irabazita, Zierbena baten aurretik, pentsatzen dut horrek ere, taldearekiko bintzat, moral aldetik bintzat, babesa emango diola. Bai, gutxitik gehiagoa edo esango nukeen deula estropada, eta uste bueltan oso ondo etorri gala, poparen oso ondo etorri gala, lehenengo bigarren kaletik, ez alde hontatik zen nahi nu, baina bigarren kaletik utea kaso gehiago kostazai etortzea baino. Baina, importantena arpegi eman deula, eta hor gaudela, eta gaur danok tanda desberdinetan ere nahastuta bagaude edo egon geha, nik uste bihartik aurrea akaso beste estropada mota bat zabezko dira. Bai, bihar horrezko txandan izango zeate guztiok esateko modu baten, hori psikologikoki mentalki errazago gestionatzen da? Ondokoa aurkaria ikusita? Bai, gu adibidez zerbait patxala imadeu igual aurreneko zati izan da, eta horrezko txandan ez da hasi da patxalik egiterik ez da, eta laguntzen du. Beti honenekin jardutea eta horren eta estriborren aurkarik onena dukitzea beti mesede izatea. Norbeak bere onena ateatzeko eta bai, nahiago noski. Bai. Eta honen horretan Urdaibai dago, koska bat gorago, ez? Hondarribia 2 segundura izan duzue, baina Urdaibai urruti dago. Guk ez du guri pentsatzen. Nahi duguna da, parez pare jarri eta lehiatzea. Eta, gain arte ala izan da, baina bihar beste egun badago, eta guk beste bentsa etxiko eta aurre ingo dugu. Zorionak eginiko lanagatik, Igor? Bai, besarka hondi bat bihari nahi nuke, Joritzi, eta etxeko guzti. Eta, bihar ere behiekin gotuko gela, eta aurra inbar dela. Animo Igor, zorionak eta segi aurrera. Eskerrik. Hori etxek Igor Makazagaren hitzak ikusi da, sentikor momentu zaiak bizi ditu Eskifai honek, talde honek orokorrean tamalez gertatutako eriotza horregatik, eta ikusi dezakezue, guztiz emozionatuta Donostiarren entrenatzailea. Gure elkartasuna eta gure bultzada Donostiarrako partaide guztiei, maila handian aritu dira gaur, latzak pasa eta gero, eta hor daude, horrezko txandan, espero zitekeen bezala biharko lehiatik aurrera Ibon. Bai, Urdaibaik pronostikoa beteta eta gauza asko ikusi ditugula, Mikel, eta nik uste dut oro bat behintzat, horrela, gaur titularrazko eman ditzakeo bat behintzat, bi galiziarrak uste baino apalago, iruditu zait, biak, Bueu eta Kabo ere bai, eta uste dut, euskal taldeentzat, jetxirako borroka hori,
nola baitere iskin egin nahi dionentzat, albiste ona dela. Eta iruditzen zait, izate baterako, San Pedro, gaur 11. baina bizirik dago eta koikoak txandakideak gertu izan dituela. Lehenbiziko bintzat hortik joko nuke. Urbilago ditu, goikoak atzetik geratu dena baino. Bai. Hori bihar baiestatzen baldin badute bueuko estropadan, ederra eta patxaratsua izango da Euskal Herrira egingo duten bidaia. Askotan esaten dugu, ziagoara joan eta etorri. Itxaron dezagun larun bat eta egande ikusteko. Besteak beste, taldeen zabalera, freskotasuna, errekuperazioa, gazteak nola egokitzen diren, eta abar. Gainera, aurrekotan, ona etorri eta estropada izaten zen Koruña, gehi Koruña. Orain, ordu terdiko bidaia egin behar da, egualdera. Eta atxedena hartu, eta gerriko mina baldin baduzu, eta kontuz, eta atxedena ezin behar bezala hartu, eta orain esan duzuna, plantillan igual ez daude, 20 arraunlari maila honekoak, eta igual 14-etik 16-era egundoko koska, eta entrenatzailearen hori burua uste handia izaten. Edo arraunlari gazteak errekuperatzeko hain denbora laburra edukita bihar amildu daitezke, esate baterako, eta nahikoa izaten da bakarren bati hori gertatzea, taldearen maila bere egiteko nabarmen. Bueno, patroien zelkapenean, gaur 12 puntuak Unas Eizagirrerentzat dira, Martin Leboranek 11 eta Gorka Aranberrik 10. Andres Riosek bederatzi. Bueno, eta bestetik, aztertzen baditugu luzeak banaka, lehenengoan Hondarribia bizkorrena, 5-0-2, segundu bat gehiago Zierbenak eta lauterdi gehiago Urdaibaik. Hortik aurrera, neurtutako datudanak Bermeotarren aldekoak dira. Bigarren luzean, 5 segundutan hobetu dute Hondarribiaren denbora. Urrengoan, Donostiarari 1, Hori 2, Zierbenari 3 eta Hondarribiari ia 4, hirugarren luzean. Eta azkenengoan, Urdaibaik, Donostiarari 2, Getariari 3, Hondarribiri 7 eta Zierbenari ere 7. Behar bada, txalogarria, Getariak egin duen luze hori. Bigarren estropada erdia eta poparean nola etorri den azkeneko luzean. Eta bestetik Kabok ere oso luze hona egin du azkenengo hori, 6-garrena izan da, eta aurreko guztietan 10-garrena. Bai, irudipena, etorri lehenbiziko kale honetatik eta hobeto etorri direla. Unas Eizagirre, Getariarren patroia, agintarien ontzira, eta jasoko du bere elastikoa, posik hartuko du, CaixaBankeko Koruñako arduraduna den Antonio Lemaren eskutik. Eta Unas Orgoian dugun bitartean, dida batean bagoaz protagonisten bila, Hondartzaldera eritz Hernandez lankidearekin. Bai, gurekin baitu Hondarribiko patroia Joseba Munarriz. Joseba, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Hor izan duzue, Urdaibairen estropada aurrera zoan einean, oraindik, bueno, bazegoen esperantza hori azkenen ez da posible izan, ez dakit. Nolako sentsazioakin geratu da Hondarribi lehenengo estropada hau eta gero? Bueno, sensatzio honak, bai. Guk egia esan datorrela gure estropa aldin eta eleganten hoberen egitea, ez? Eta bira, gaur demostratu dugu urteko estropari txukunen egin duguna, eta arraunen egiten duguna jakin dugula, horra aurren dibiltzeko kapaz gaela. Pena esan dela bai bandera ez ebazte, pero bueno, pero bai sabore honakin bukatu duela estropa eta oso arro gabe egin dugu guztiakin. Makazaekin hitz egin dugu eta komentatu digu, txanda desberdinetan, bueno, zozketa bidez eginiko txanda honek askotan zaila izaten dela, gero arraunean egitea normalean ondoan ez dituzenekin zabiltzalako, bihar ondoan izango zarete guztiok, ez dakizuk ere uste duzu hobeto lehiatzen dela aurkari zuzenak ondoan izan da? Bai, beti ontziak askarrago dira dakasunen norbait onduan, ez? Eta pixkatek gehiago iztotzen duzu. Pero bai dela gila, hola sortea hola atera zan, gu aurrengo txana juginan, guk alne txukune egin dugu gure txanda, eta bueno, beraiek igual gure demora sakatela, pero bueno, horretako ere bai gaitasuna zemar duzu demostratzeko, eta bia, urte bekarro egin du, demostratu egin du, oain goz berai askarrena, pero bueno, urbil gaudela, gauza ondo egiten dugunen. Zoriona Joseba, bihar arte. Vale, mi esker. Hori txek, Hondarribiko patroiaren hitzak. Joseba Munarrizen hitzak eta hemen Gorka Aranberriren irifarrea. Munarriz aipatuta, Hondarribia ez da txapelketetako izan Mikel, Ez. Gipuzkoakoa kenduta. Eguraldiaren muturrekoa,
uste dut gaur estropada seriotik gorako egin duela. Ona. Ama Guadalupekoa. Eta gainera oso ondo moldatu dira baldintzetara, denbora guztian itxasoak eskatzen zuena, ondo egin dute. Eta beste datu bat Urdaibeiren alde, ez? Urdaibei ohituta dago, azken urte hauetan, hasi eta martxa, eta joaten da apurtzen. Eta, bueno, gaur, erreferentzia hori, lehenengo maniobran, 4 segundu atzetik zirela, eta hala eta guztiz ere, amaieran, begira nolako errenta, ez? Ia 12 segundo, Hondarribiari, Donostianari 14, eta Zierbenari, teorikoki, aurkariri zorrotzen zenari, 22. Kuadrilla horretan beste hor gauza on asko daude, baina eskarmentu eta odolotza ere badago. Eta ahi bazekiten, 4 segundu atzetik estropada asko geratzen zela, etorri egin behar zela, eta Hala ere, datu hauek albati pasa behar dira, besteak beste, zergatik? Txanda ezberdinetan aritu dirilako. Alderantziz bihar ez da hori gertatuko. Bihar, elkarren parean ikusiko ditugu, eta horrezko txanda ikaragarria izango da. Baina, Miguel, nire epatu titularretako bat, nire ustez beste bat, iruditzetek gau, eta Koruña dau, oso espero genuen sailkapen bat. Oliarrenak goran, hor, erdiko klase hori, hori hogetarialekak jarra espero genuena, eta behekoak ere bai. Ez usteko bat ere ez esango dut. Bat ere ez oso gutxi. Oso gutxi. Gorka Aranberri bandera astintzen. Urdaibaik garaipen hemen lortua zuen 2017an. 18an eta 22an, orain 2024an. Laugarrena Bermeotarrentzat. Santurtzik baditu 2, Oriok bat eta Zierbenak bat. Joan zen urtean lortutakoa. Eta marka girorik etzen gaur, marka indarrean dago, Orionena 2019an, egun bakar batean 1927, 2 egunetako batuketarekin 40 eta 10 aurten egun bakarrera jokatu da. Ikusiko dugu urrengo urtetik aurrera, hemengo agintariek eta zer erabakitzen dute. Markena, nahi behuzu beste egun batean komentatuko dugu, baina azkeneko urte hauetan marka oso gutxiari dira, Miguel puskatzen, hor badago beste... Esan nahi bat, badauka horrek. Ez da kasualitate bat. Ez da gutxiagorik ere, faktore asko. Faktore asko daudenez. Bueno, Gaztañazpi jauna, gozatu ederra hartu dugu. Bagenuen gogoa, eta iruditzen zait pronostikoak goiti begira zera egin direla, bete direla, baina beko borrokarako eta erdikorako eta gauza asko ikusi direla. Bai. Galiziarren aipatu dugu, albiste honak printzipioz San Pedro eta Kaikurentzat, baita Ondarroa eta Lekitarrarentzat, Orio eta Getari esango nuke gora begira eta 3. txandagatik gertu samar. Eta koska, bekoekin ikusten daia koska ederra dagoela. Hau, Getariaren gandik ni behintzat espero nuen, Orio behar bada, zalantza gehiago utziz eta ikusi dugu demoraldi aurrean, eta hau, horientzat... Orio, luzetxo gintzai estropada. Arostegiren koarellarentzat, hau oso albiste ona da. Hori da, eta behar bada Euskaldunen artean gaur, kezkatu ez dut izango, baina mailarik apalenean Zierbena, nahi baldin bada. Iruditzetet espero genuela txanda dominatzea edo. Donostiarra ere gustatu zait, asko gustatu zait, Donostiarrak, eta hola xe. Eta ikusita gainera astea nolakoa izan den. Donostiarrako entzat, ez? Igor, merito handiko... emozionalki. Merito handiko lana egin dute gaur, txalogarria. Bueno, Koruñako leia, Gorka Aranberri tragoska botatzen, da, bueno... Gaur irabazi du. Izerdia botata, Gaur, hemen opari gutxi. Pasiatuta ez du inork liga honetan banderarik iramango. Tatena zaindu behar da. Aizea, hau, bestea, dana zaindu behar da ondo. Bueno, Eritz, biharko utzi beharko dugu, gaurko garaile egin beharko elkarrizketa, ez dakit inguruan baldin baduzun Bermeoko ordezkoren bat edo, baina beste laba agur esateko garaia ere, badugu, minututxo bat, Eritz. Mikel Tamalez ez dut Bermeoko inor inguruan segurazki honek ere ordezkoak ere ospaketan izango dielako, bihar izango gara beraiekin. Galiziako abentura espaita hemen amaitzen, gaur Koruñan disfrutatu dugu. Hemen kirolariak emandako ikuskizunez,
bihar Bueura joango gara, bertan estropada eremu ezezagun bat, ezaguna da, baina urte asko dira bertan arraun ez dela egiten, eta bertan izango gara gure ikusleei, lehen esandakoa, kirolari honek eskaintzen duten ikuskizuna zuzenean eskaintzeko. Ederki, ondo afalduta indarrak hartu eritz. Bueno, Ibon, goaz pospozik, txantxetarako giroare etorri zaiguta, zezango digu gure ikusentzulei. Gozatu egin dugula. Beste guztiari buruz ez dugu hitz egingo. Oso ona, eta bihar ere esperantza horrexekin. Bai. Eta... Bereziki maite dudan tokia, gustatzen zen. Merkatu azoka, bihar ez da izango. Eta kaia. Arraia azoka. Hori. Xarmagarriena, Bai. Galiziako... Zeman motor txiki karai batekoak. Bai. Dozenaka eta dozenaka. Izugarria. Ea motor txiki horietako bat jartzen dioten traineruari inork ikusi gabe eta pixkat dotoresiago aritzen diren dia. Urrutitxo. Zalen aurrean. Bueno, Ibon, bihar arte, indarrak hartu. Ikusentzuleok, bezarkada bat guztioi, gora traineru estropadak, eta ondo bizi.